Nian nertu daide naiz, Uirola Bareko Korrikako arduraduna eta bera Aritz Ibarrola, Gipuzkoako Korrikako arduraduna. Bueno, hain berak pixkat esplikatuko dizue, aurten Korrikak mendiguna ingo duen ibilbidea. Tuteren hasiko dena martxoaren 26an eta Gasteizen bukatuko dena apirilaren 5an. Orduan, hemen Urola garaitik pasako litzateke apirilaren 4ko gau hortan 5 goizan. Bai. Tran hasiko litzateke lasterketa, korrika 16. Korrika eta bueno, Nafarrotik vuelta bat eman ondoren, Pirineotatik sartu ostean, Donostirako bide hartuko luke eta bueno, Bizkaian vuelta bat eman ondoren, berriro Gipuzkoan sartuko litzateke eta sartuko litzateke Debabarrenetik. Debabarrenetik joango litzateke Bergararaino, Bergaratik ona etortzen. Bai. Orduan, gero, buelta berriro, Oñatira, bai, Udanatik, oda, deskargatik sartu eta Udanatik irten. Eta, bueno, ba, hortik ja, Gasteizerako bide hartuko luke, Arlabanetik, bintzatzen. Euskerak, korrikak bezala, ba, gelditu gabe egin behar du aurrera. Euskaldunei eta euskaldundu nahi duten guztiei, bertokoei eta kanpotei datozenei. Guzti horiei ongi etorri. Eta gero, ba, hori, erropa ere, ba, posibile balen bada, salgai jarriko dugu. Eta albalin bada, ba, plazea egunean, ostegunean urretxun izaten da, ez? Larun batan Zumarran, eta ostiralean Legazpi. Eta horrekin batea, ba, kuestazioa. Kilometro bakoitzak, irudien da laro gehiago balio ditu. Irudien da laro gehiago. Bai. Dokumental hori, ja aurkeztu zen aurreko astean Bilbon eta hemen ere Legazpin Urretxun da Zumarragan ba, aukera eukiko dezuen nahi dezuenean proiektatzeko. Bai, korrika bitarte.